funtsean esplikatzen duena dela nola eraikitzen den emakume bat 22 mekanismotan. Kontuatu nintzen, asko aberatsagoa izango zela, nire esperientzian bakarrik oinarritu beharrean, kidei ere, beraien esperientziaz galdetuta. Eta lehenengo galdera bakar bat egin nien, galdera bat danei, eta ondoren egin izkien elkarrizketa sakonagoak ja behin liburua buruan neukala hitzaldia pasatarra. Ikustaren falta zaiguna dela beste partea ikustea, ulertzea, aztertzea, identifikatzea, nola egiten da gizon bat. Liburuaren tesia da, badago sistema bat, zeinak produzitzen eta birproduzitzen ditun, sortzen eta birsortzen ditun emakumeak eta gizonak, kategoria sozial modura, eta horiek daude botere harreman, desberdinkeriazko botere harremanetan